Nik hitz egin nahi nun bi pelikulari buruz, bata da Las Buenas Intenciones, zuzendari berriakekoa, eta bestea da Las Infanza Disadora, dala Zabaltegi eta Bakalera sailekoa. Las Buenas Intenciones Ana García Blayaren lehenengo luzemetraia da, eta kokatzen gaitu Argentinan, 80. hamarkadan, eta kontatzen du ba, Amandaren historioa, 10 urteko aurra da Amanda, eta kontatzen digu pixkat beraitarekin zer relazioa dakan. Historia sortu zen zuzendaria beraren bizipenetatik, zebera beraita Javier García Blaya musikaria zen, eta pixka da kontatu nahi izan dugu bere aurtzaroa nolakoa izan zen. Horretarako sartu ditu etxean Super 8-on grabatutako bideoak sartu dizkigu, nahastuta ba, aktorekin beraiekin grabatutako bideoekin, etxean egindako bideoekin. Eta emaitza da, ba, pixka bat, familia desberdin baten historioa, hasiera batean badirudi, ba, aita, bueno, aita desastre pixka bat da, kaosa dago bere inguruan, artista da, ez daka diru gehiegi, bizi da beti ba, lagunek uzten dioten etxeren baten, eta ama eta aita ba, nanuta daude, orduan, kontatzen dugu pixka bat ze harremana duen Amandak berak aitarekin, eta ze ardurak hartu behar dituen Amandak bera aitak hartzen ez dituenak. Eta, bueno, irutitza edana da oso pelikula goxoa, oso familiarra eta oso etxekoa. Eta humorearen bidez, musikaren bidez, eta elkarrekin dituzuna harremanekin, ba, egiten gaitu ba, familia horren parte edo. Eta, bigarren pelikula da, Las Infants de Isadora, Damien Manibel zuzendariarena, zuzendari frantsesa, eta irabazi zuen zuzendari honaren saria Lokarnon. Abia puntua da Isadora Duncan dantzari ospetsuaren koreografia bat, Isadora Duncan hil zaizkion bi, bueno, seme eta alaba zena ibaian itota, eta erabakizuen egitea koreografia bat, ba, Mother izaneko koreografia bat, eta kontatzen du pixka bat historioa ama batek nola esamongo dion agur ba, bere semeari, eta nola lastantzen duen bazkeneko aldiz. Eta bia puntu hori hartuta, ba, Damienek kontatu digu, hiru zatitan banatu du pelikula, eta kontatzen du ba, koreografiaren inguruan nola zerreman hartzen duten ba, hiru pertsonaia desberdinek. Hasiera batean, badirudi ba, dantza asko ikusiko dugula pelikulan, baina egia da, pelikula osoa dantza bat koreografia bat izan liteke, hiru zatitan banatuko dantza koreografia bat, eta ikusten dituguna dira ba entxeguak, nola prestatzen diren dantzariak, baina ez dugu ikusten ba azkeneko emaitza hori edo. Eta alatare gustatu zaidana gehien bat izan da hori nola lortu duen ba filma bera dantza bat izatea oso dantza gutxi erakutsita, ez? Ba mugimendu guztiak tratatzen ditu dantza izango balira bezala. Eta kamera bera ere ba dantzan ibiltzen da.